ene bada. Steffi, lagundu nazazu. Txene, ene bada. Zer ari zara egiten? Ez dut oraindik amaitu. Nire telebista saio kutuna oraintxe hasten da. Eman iezadazu. Nirea da. Nirea da. Oraindik funtzionatzen du. Maria, zer egin duzu? Eman iezadazu. Oso ondo. Orain Urrutiko aginte magikoa da. Ideia bat daukat. Gaur asko gozatuko dugu. Nola da posible, oraintxe egin dut. Nik konpondu behar dut. Urrutiko aginte hau jostailurik dibertigarriena da. Jarrai dezagun dibertitzen. Hasi nahi baduzu, jan egin behar duzu. Ez zait gustatzen nahi dut. Zer, ez zaitut entzuten. Utzi oihuka egiteari. Ai, zer ondo, nire panpina hasi egin da. Aurrak azkar hasten dira. Klik egin besterik ez da egin behar. Bikain, orain bakean ikus dezaket telebista. Mokadu txiki bat hartzeko garaia. Ez duzu hau gehiago behar. Ez zait gustatzen zapore hau. Badakit zer egin behar dudan orain. Hori da behar dudana. Ai, ez. Telebistan dinosauro beldurgarriak baino ez daude. Ene bada, dinosauroak benetako bihurtu dira. Goazen, Iban, korrika egin behar dugu. Steffi, lagundu nazazu. Ene bada. Dasha, lagundu nazazu, laguntza behar dut. Norbaitek lagundu nazan. Ene bada. Zergatik ez? Bai, noski. Aita, lagundu nazazu, denak gelditu ditut eta agintea galdu dut. Eta dinosauroak niri jarraitzen ari zaizkit. Zer gelditu? Dinosauroak, deituko dizut berriro. Ados, edo zer gertatzen dela ere, ez panikatu. Zoaz, hartu Urrutiko agintea, eta nik dinosauro arraro horiek konponduko ditu. Ongi da, noski. Aita, hemen daude. Ei, zu!
Zer egiten duzu hemen? Uste dut pixka bat berandu dela gonbidatu batentzat. Utzi irteera erakutsiko dizu. Jo, hor zaude. Gorputz osoa lokartuta daukat. Maria oso txiste txarra izan zen hori. Barkatu, Iban, ez dut berriz egingo. Ondo da, barkatzen dizut, baina ez egin berriro hau. Inoiz ez berriro. Zer gertatu zait oraintxe? Nik gelditu zintudan urrutiko aginte magikoarekin. Barkatu, oker nengoen. Ondo da, barkatzen dizut. Ez da berriro gertatuko. Zer izan da hori? Dasha, gelditu zintudan urrutiko aginte magikoarekin. Barkatu, ez dut berriz egingo. Ondo da, barkatzen dizut. Inoiz ez berriro. Gaurko nahikoa telebista. Umeak, inoiz ez ikusi telebista gehiegi. Eta portatu ondo. Eta beti entzun gurasoei. Ei, itzuli ezazu. Ei, utzi joaten. Utzi. Ez zuk itzuli. Ara. Ei, emoji eguna da. Ara, emoji eguna. Bai, Dasha eta Steffi, zein da zuen emoji gustukoena? Nire gustukoena musua ematen duen emojia da. Nire gustukoena irribarrez dagoen aurpegitxo bat da. Irakasle, zein da zure emoji gustukoena? Mem, galdera ona. Nire emoji gustukoena kaka emojia da. Aha, kaka emojia. Aukera tontoa. Zer dago gaizki kaka emojiarekin? Zer? Ez dago ezer gaizki. Eta lehenengo lana izango da hitza asmatu emojiarekin, eta hau beharko duzue. Baina lehenik, dezagun ondo pasa eta jolastu kopiatu emojia. Primera, neska, orain, pasa gaitezen urrengo lanera. Steffi, Dasha, asmatu hitz hau. Armiarma gizona. Armiarma gizona da. Zuzen, Dasha, eta hau zuretzat da. Ados. Urrengoa lortuko dut. Orain, asmatu hau. Kangurria. Zuzen. Ikus, esan nizun. Eta zer esaten duzue honetaz, neska? Palomitak. Steffi, Dasha, asma dezakezue hitz hau. Eguzkitako betaurrekoa. Zuzen. Eta hau. Hortzetako eskuila. Ondo egina. Eta azken hau. Tximeleta. Primeran aritu zarete, neska. Itzuli ezazu. Ei, utzi horri, umeak, entzun. Itzuli. Etxerako lanen garaia da. Emojiekin eskulan bat egin behar duzue. Ados. Agur, irakasle. Agur, irakasle. Etxerako lan hau oso zaila da. Ez dakit zer egin. Bai, nik ere. Zer da hau? Urrutiko agintea da. Urrutiko agintea. Bikaina da.
Zer esan nahi duzu, Steffi? Egin dezagun emoji urrutiko aginte bat. Hau zoratuta dirudi, baina egin dezagun. Kolore politak, baina egin dezagun beltz. Ados. Ona hemen, pizteko botoia eta gelditzeko botoia. Eta gure emoji gustukoenak. Ara, gure urrutiko agintea prest dago. Ongi, frogatzeko garaia da. Bai, eta zu izango zara lehenengo pertsona. Benetan dabil. Orain, utzi niri probatzen. Prest nago. Okay. Hain polita, probatu dezagun amonarekin. Probatu dezagun hau amonarekin. Turrengoa. Hau oso divertigarria da. Dasha, gelditu, Dasha, gelditu. Dasha, sakatu bihotz eta irribarre duen aurpegia. Ez. Hau erle bat da. Ene, erlea. Hau mantis bat da. Interesgarria. Hau marigorringo bat da. Hau arma bat da. Orain, utzi da zu saiatzen. Utzi kanal aldatzen. Ez, hau ikusi nahi dut. Ai, ez, Dasha, intsektu guztiak ihes egin dute. Gelditu behar ditugu, Eva. Huh? Okay. Ai ez, erleak. Plana daukat. Saiatu dezagun estizuloekin. Begira, ene. Funtzionatu du, Alex, orain harrapa ditzagun. Zatoz, Alex. Bai, hori da. Bai, erle guztiak harrapatu ditugu. Eskerrik asko, lagunak eskerrik asko, ai. Zer? Kendu hori nigandik. Lehen ona hemen erlea. Bigarren. Hiru. Ene? Ai, lagundu.
zer gertatu da, Alex? Eba, hemen nonbait mantis bat dago. Lasai, Alex, aurkituko dut. Agian hemen dago. Alex, han goian ikusten dut. Harrapatu zaitut. Eskerrik asko. Hau Alexentzat da. Ene, zer gertatzen da? Eba, lagundu, Eba. Ene, zer gertatzen da hemen? Eba, lagundu. Nire txanoa ihez egiten ari da. Begira, Noski, harrapatuko dut. berriro, Ikus dezagun, nor dago hor? ongi. Marigorringo bat da. Jar dezagun ontzi batean. Eginda, Lanean, az gaitezen. Ai, arma. Ai. Armak nonai. Eba, mesedez lagundu. ai, ene, lasai lagunduko dizut. Hori alda. Bai, ez da. Bat gehiago. Bai, handia da. Bai, hala da. Azkenik intsektu guztiak bildu ditugu. Dasha, intsektu guztiak beren habitatera itzul ditzagun. Ai, ez, berriro ez hau. Lagundu. Norbaitek lagundi ez adala, mesedez.